Feminismoaren olatuak. Historian zehar, gizonezkoa fisikoki indartsua eta izaki boteretsu bezala eraikia izan da, eta emakumeak aldiz ahulak bezala. Gizonezkoek botere handiagoa izan dutenez, erabaki politiko, sozial eta kulturalak hartu dituz. Emakumeak aldiz, etxeko testuingurua egokitu zaie, badakizue, zaintza eta etxeko lana. Eta guzti hau mendeetan gertatu da. Emakume askok bizi zuten diskriminazio horren inguruko ezadostasuna azaleratu nahian, kexak eta protestak egin zituzten. Eta hori horrela, 18. mendean, feminismoa deituriko mugimendu soziala hasi zen. Eta feminismoa deituriko lehenengo olatuari hasiera ematen diogu. Garai honetan, emakumeek ezin zuten ez bozkatu, ez ikasi, ez da erabaki garrantzitsurik hartu. Ilustrazio garai honetan, gizonaren eta herritarraren eskubide adierazpena idatzi zen, baino emakumeak ez dira adierazpen horretan azaltzen. Eta gure Olim de Gouchek esan zuen. Eta emakumearen eta herritarraren eskubide adierazpena idatzi zuen, non emakumeen eskubide zibil guztiak aldarrikatzen diren. Ildo beretik, Mary Wollstonecraftek emakumeen eskubideen bindikazioa idatzi zuen. Dokumentu hau feminismoa sortzen duen testu gisa ezagutzen da, eta begira zer dioen. Generoen arteko desberdintasuna ez da naturala, kulturala baizik. Hezkuntzaren bidez jasotzen dugula hain zuzen ere. Hori dela eta berdintasunean oinarritutako hezkuntza bat defendatzen zuen. Feminismoaren hastapen garrantzitsu hauei errepresio handiz erantzuten zaie. Olim de Gouche gillotinaz akatu zuten eta emakume asko kartzelan sartu zituzten. Horretaz gain, Frantzian Napoleonen kodea ezarri zen. Emakumeei beraien senarrekin obedientziaz jokatzea exigitzen zitzaien eta eskubide zibil eta politikoak kendu zizkieten. Harrigarria ez da, baina porrota hau eta gero gauzak ez dira berdinak izango. Honen ondoren, feminismoaren bigarren olatua iritsi zen, sufragismoa hain zuzen ere. Mugimendu hau ez da soilik intelektuala izango, ekintza sozialeko mugimendua izatera pasatzen da. Mugimendu hau bi herrialde anglosaxoietan sortzen da, eta gainontzeko herrialdetara zabaltzen joango da. Estatu Batuetan emakumeek beraien herrialdeko independentziaren alde borrokatu dute orain arte, eta orain esklabuen eskubideak defendatzen dituzte. Hori dela eta lau emakume Londresera joaten dira kongresu antiesklabista batera, baina asmatu zer. Ez diere parte hartzen uzten emakumea direlako. Kortina baten atzean izkutaturik parte hartzen dute azkenean. Emakumeak haserre emakume izateagatik jasan behar duten diskriminazioaz ohartzen dira. Eta Estatu Batuetara bueltan emakume horietatik bik, Lucrezia Mott eta Elizabeth Cady emakumeen eskubideen aldeko borroka hasten dute. 1948 urtean Seneca Fallsen sentimenduen adierazpena aurkezten dute 300 pertsonen aurrean. Eskubide zibil guztiak berreskuratzea, heziketa berdintasuna eta botoa aldarrikatzen dute. Azken eskubide honi garrantzi handia ematen diote, izan ere uste dute, behin hori lortzen dutenean gainerako eskubideak lortzen joango direla. Baina nondik dator feminismo hitza? 1971 urtean, feminismo hitza tuberkulosiaren ondorioz gizonezkoek jasaten zuten feminizazio edo infantilizazioari egiten zion erreferentzia. Alegia, hauek bizarri gabe gelditzen ziren besteak beste. 1972 urtean, Alexandre Dumasen semeak feminismo hitza erabili zuen panfleto batzuetan, emakumeen sufragioaren alde zeuden gizonezkoak mespresatzeko. Azkenik, 1880 urtean, Hubertina Clerkek erabili zuen emakumeen mugimendu sozialei izena emateko. Estatu Batuetan, 1920 urtean, botu eskubidea lortzen dute emakumeek, baina soilik emakume zuriek, eta Seneca Fallsetik 80 urteetara. Mugimendu sufragista batez ere emakume burgez zuriko mugimendua izan zen, baina zer gertatzen zen gainerako emakumeekin. Ingalaterran, 1918 urtean, boto eskubidea eskuratu zuten emakumeek, baina guzti hori lortzeko aurretik ekintzara pasa ziren, eta gogorekin zioten gose greba, kateekin lotzen ziren, politikariei sabotajeak, baita bombak eta suteak ere. Esan bezala, mugimendu sufragista emakume zuri eta burgesetan zentratzen zen bakarrik. Horregatik beste eskaera batzuk zeuzkaten emakumeak ere azaltzen hasi ziren. Adibidez, Flora Tristan, emakume sozialista, zeinak emakume langileen inguruan hitz egiten duen, eta azaleratzen du emakumeek genero eta klase bazterketa bikoitza jasaten dutela. Eta bestetik, Sojourner Truth, emakume esklabua zeinak esklabotasunaren abolizioa eskatzen zuen. Oso ezaguna den esaldi bat bota zuen. Eta feminismoaren 3. olatua etorri zen geroxeago. Lehenengo eta bigarren mundu gerraren arteko tarte horretan, feminismoa geldialdi bat izan zuen. Emakumeek jada herrialde batzuetan bozka eman dezakete. Batzuk unibertsitatera ere joaten dira, eta emakume asko desmobilizatu egiten dira. Orduantxe klabea izango den emakume bat agertzen da, Simone de Beauvoir. Frantzian, 1949 urtean, bigarren sexua idatzi zuen. Emakume ez da jaiotzen, egiten da, esaldi famatuagatik ere oso ezaguna izan da. Baina zera dirazten du esaldi honek. Emakumea ez dela ezaugarri
ezaugarri biologikoetatik definitzen, baizik eta emakumeari lotzen zaizkion genero estereotipo eta rolengatik. Simonek ere androzentismoaren inguruan hitz egiten du, gizona da ardatza eta neurria, eta emakumeak aldiz osagarriak. Estatu Batuetara bueltatzen gara. Gizonezkoak bigarren mundu gerratik bueltatzen dira, eta emakumeak berriro ere etxeko testu inguruan daude kokatuak. Gainera orain erraztasun asko dauzkate etxeko andre zoriontsuak izateko. Eta publizitatean argi ikusi daiteke hori. Baina emakume asko tristetu eta gaixotzen hasten dira. Antsietatea, alkola, zer ari da gertatzen? Orduan, Betty Friedan iristen da, feminitatearen mistika idazten duen soziologoa. Eta bertan, izenik ez duen arazoari izena jartzen dio. Azaltzen du, emakume hauek asebete gabe sentitzen direla, itxuraz zoragarria dirudien bizimodu hori ez ditu zoriontsu egiten. Eta euren nahiak bete beharrean, besteen zaintza lehenesten dute. Liburu hau bestseller bat da, eta emakume askok zer den gertatzen zaiena ulertzen dute. Lan bikaina, Betty. Poliki-poliki emakumeek funtsezkoak diren eskubideak lortzen dituzte, eta emakumeak boterea duten eremuetan ere ikusten hasten gara. Orduan, listo, lortu da. Ez horixe, zer gertatzen da etxeko testu inguruan? Genero indarkeria, zereginen banaketen desberdintasuna, esplotazio ekonomikoa, geroz eta kontzientzia gehiago hartzen da honen inguruan, eta korronte feminista berria sortzen da. Feminismo radikala. Patriarkatuaz hitz egiten dute, hau da, gizonezkoen dominazio sistema, eremu guztietan ematen dena, familian, politikan, jendartean, emakume batzuk elkartu eta protesta desberdinak egiten dituzte. Eta horren eraginez, indarkeria matxista jasaten duten emakumeentzako pisuak, babes pertsonareko guneak, zentru ginekologikoak, haurtzaindegiak lortzen dituzte. 20. mendeko feminismoak emakumeen eguneroko bizimodua aldatzen saiatzen da, emakumeen askatasunean oinarrituz. 21. mendeko 2. hamarkadatik aurrera eman diren mugimendu feministek 4. olatuari hasiera ematen diote. Sare sozialetan eta mundu mailan zabaltzen diren errebindikazioak dira nagusi. Mitxu mugimendua edo Tarastesisen un violador en tu camino kanta. Feminismoak beti emakume eredu bati buruz hitz egin du. Baina zer gertatzen da emakume transexualekin, homosexualekin, musulmanekin, asiatikoekin? Momentu honetan ulertzen da ez dagoela emakume eredu bakarra. Eta feminismo mota desberdinak sortzen dira bakoitzaren berezitasunak kontutan hartuko dituena. Feminismo belt, ekofeminismoa, feminismo radikala, transfeminismoa. Gauza asko lortu dira, baina gaur egun ez dago oraindik emakume eta gizonezkoen arteko berdintasuna. Beraz, mugimendu feministak gauza asko dauzka borrokatzeko oraindik.